Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Ezina ekinez egina. Peruk eta Xarifek klima aldaketaren inguruko ardura erakutsiko dute jarraian datorren solasaldian. Solasaldiaren ondoren hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Aupa, Peru, zer? Orain ere etxeko lanak egiten? Ez, oraingoan ez. Udalak nerabentzako ipuin eta narrazio lehiaketa antolatu duela irakurri dut. Eta aurkeztea erabaki dut. Ideiak horri batean idazten nabil. Ah, jo, zu beti buruari eragiten. Eta zeri buruz idatziko duzu ba? Bueno, oraindik ez dut oso argi. Metroko joan etorrietan idatzitako hainbat zirriborro ditut gordeta logelako tiradera batean. Ez dakit horietariko bat hartu, ala utxetik abiatu. Zer egingo zenukezuk? Zergatik hasiko zara utzetik lana hasita badaukazu? Azken aldian bueltak atarabildan kontu bat dela eta. Egunak daramatzat, lehengo batean geografiako irakasleak esandakoa burutik kendu ezinik. Eta horren gainean zerbait idaztea pentsatzen nabil. Ah, bai? Eta zer esan zizuen ba? Harrituta geldituko zara, Xarif. Badirudi, oraintxo egindako ikerketa baten arabera, 10 gaztetik 8 uste duela, klima aldaketa dela daukagun arazorik handiena. Gainerako 20%ak ardura hori gehiegizkoa dela pentsatzen du. Hamaika entzuteko jaioak aragero, ez dagoela larritzeko arrazoirik? Tira, Peru, ez zaitez horrela jarri. Gutxi batzuen iritzia besterik ez da? Bai, Xarif, egia da gazte asko eta asko dagoela arduratuta gai honekin. Baina datuak oso kezkagarriak dira. Gizakiok eragindako hondamendi ekologiko eta klimatikoa gero eta handiagoa da. Inoizko mundurik beroenean bizi gara. Inoiz baino azkarrago ari da planetaren temperatura igotzen. Eta ez dagoela zertan arduratu? Ikusi nahi ez duen itxua, baino okerragorik ez dago. Bai, arrazoia duzu. Kezkatzeko moduko arazoa da. Gainera, begi bistakoak dira ondorioak ere. Glaziarrak urtzen ari dira, eta horren ondorioz, itsasoaren maila igotzen ari da. Muturreko fenomeno meteorologiko gehiago sortzen dira. Animalia batzuek euren bizilekua utzi behar izan dute, eta espezie batzuk desagertu ere egingo dira. Jo, egia esan, nik neuk ere enuen pentsatzen albo kalteak hainbesterainokoak zirenik. Bai, azken batean, izaki bizidun guztiei eragiten die arazonek. Eta gu geu gara erantzule nagusiak. Gainera, ondorioak zein diren jakinda ere, ez dugu beharrezkoa den guztia egiten klima aldaketa geldiarazteko. Ez daukagu lan makala aurretik. Aizu, Peru, ez da ideia txarra gai horri buruz idaztea. Arazoa geira ekartzeko aukera paregabea izan daiteke. Konbentzitu egin hauzu, Xarif, horixe egingo dut. Entzun berri dugun solasaldian, Xarifek hauxe esan du. Jo, zu beti buruari eragiten. Atzera aurrerako edo birakako mugimendua adierazten duenean, eragin aditzak nori osagarria eskatzen du. Adibidez, eragin kotxetxoari umealoak hartu dezan. Kisketari eragin zion atea irekizeko. Eragiok mutil aurreko danbolin horri. Horrez gain, Peruk honakoa ere esan du. Badirudi, oraintxo egindako ikerketa baten arabera, 10 gaztetik 8 uste duela, klima aldaketa dela daukagun arazorik handiena. Gainerako 20%ak ardura hori gehiegizkoa dela pentsatzen du. 100ak bi kantitateren arteko erlazioak definitzeko erabiltzen dira. 100 zenbakiari koatzizkia lotzen zaio, eta jarraian kopurua zehazten da, gehienetan mugagabean. Gazteen 140 lan barikei dago. Ikasleen 151ak gainditu du proba. Dena dela, aurretik emandako kopuruaren osagarri bada, edo ezaguna, mugatu singularrean jokatzen da. Adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen 182k txertoa jarrita dute, eta gainerako 118ak ez. Bestalde, Peruri esaera hau entzun diogu. Ikusi nahi ez duen itxua, baino okerragorik ez dago.
Esaera zahar hori ohartarazteko erabiltzen da. Errealitate edo gertaera baten aurrean, batez ere gustukoa ez denean, batzuek nahiago izaten dute beste alde batera begiratu, ezikusi egiten dute. Eta hain zuzen ere, jarrera hori ez dela egokia adierazi nahi da esaera horren bidez. Amaitzeko, esaldi batean zera entzun diogu Peruri. Gu geu gara erantzule nagusiak. Izen ordain indartua, izen ordaina bera azpimarratu nahi denean erabiltzen da. Esaterako, zuk ezin baduzu, neuk egingo dut. Zeuek ekarri behar duzue. Peruren esaldian baina, izen ordaina errepikatuta ageri da. Esapide horretan, biek hartuko dute kasu marka bera. Bukatzeko, pertsona izen ordaina indartua zein arrunta, kalkoa baino egokiagoa da honelako esapideetan. Hala ba, nik pertsonalki gurago dut etxean geratu esan beharrean, nik neuk gurago dut etxean geratu esango dugu.